Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi Gabonetako oporretan zaudetenei eta lanean ari zaretenoi. Ongi etorri bigarren kafera. Igaro dugu urteko gaurik luzeena. Beraz, heldu da negua, 88 egun eta 23 ordu iraungo dituena, eta horrekin izar jasak. Urtaroaren hasieran, hau da gaur, ursidak eta kuadrantidak urtarriaren 3 aldera. Ursidak ia ezin hobeto ikusi ahal izango ditugu izan ere, ilargia fase batetik bestera aldatzen ari da. Entzun adi, Ursiden meteoroak 1858an aurkitutako 8P Tuttle kometaren zatiak dira. Urtero bezala, data hauetan lurrak kometa horren zatiak dituen eraztun bat zeharkatzen du eguzkitik gertu. Zati horietako bat lurreko atmosferarekin kontaktuan jartzen denean, lurrundu egiten da eta horrela meteoro edo izar iheskor bihurtzen da. Ez al da magikoa? Bastante magikoa da, baina aizue, ursidak eta kuadrantidak iruditzen zait, kanta ditzaketela Tapia eta Leturiak. Ursidak eta kuadrantidak, ez pixka dola, edo kanta litzaketela, ez dakit, igual Mikel Laboak adibidez, ez? Edo Eneritz Furiaken disko baten izena. Ursidak eta kuadrantidak. Hemendik besarka bat Eneritz Furiaki, ez dabiela bere egun gozoenetan. Lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturik gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu. Esaten dute izar iheskorrek desioak, izar iheskorrei desioak eskatu behar zaizkiela. Kulturaren arabera sinesmenak aldatu egiten dira, baina nukleo komun bat partekatzen dute. Distira horiek zorte ona ekar dezaketela pentsatzea, badu poetikotik eta badu misteriotik. Bai, ez duena da oinarri zientifikorik, baina nik badezpada izarren bat ikusten dudan bakoitzean desio bat eskatzen dut. Batzuetan osasuna eskatzen dut senideentzako, beste batzuetan maitasuna. Edo dirua, hori egiten ariko dira ziurrenik asko Hego Euskal Herrian oraintxe ari baitira Gabonetako sari potoloaren zozketa egiten eta dagoeneko leihoan zertxobait jaso dute. Barri zaharrak eroan, ta ekarri barriak altzora, ura, ura eskutik eskura, ura, ura, etorri da zirudien haurrun, oraina da lehen zena etorkizun, pasako zela dena esan nizun, etorri da zirudien. Diruarekin edo dirurik gabe urteko azken txanpan sartu gara. Eta atzera begira jarri eta zerrendak egiteko unea iritsi da. Hain maite ditugun zerrendak. Euskaltzaindia eta UZEIk urteko hitzen zerrenda egin ohi dute, baina aurten bakarra aukeratu dute. Aurtengoa, aizue, ez da bereziki liluragarria. Muga-zerga da hautatutako kontzeptua. Ez da berria, inondik inora, ez da hitz berri bat edo kontzeptu berri bat, ekonomiako hiztegietan aspalditik agertzen da, eta korpusetan ere horren lekukotasun ugari aurkitu daitezke. Baina Amerikako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek mundu mailako ekonomia astindu duten erabakiak hartu ditu muga-zergen harira. Hasieran Trumpek Txinako, Kanadako eta Mexikoko salgaiak izan zituen jomugan eta ondoren Europar Batasunekoak eta beste hainbat herrialdeetakoak. Eta beraz, euskal komunikabideetan asko erabili dugu muga-zerga. Serian egindako plastikozko panpinak. Ruzitala, Distiraz pintatutako paisai gorputz sensuala, gezurrezko amets baten gezurrezko azala. Urteko hitz gehiago ere bururatzen zaizkigu guri. Selekzioa adibidez, Euskaltzaindiaren arabera, kiroletan jokalari onenak hautatuz osaturiko taldea. Eta aurten bi arrazoi nagusi izan ditugu hitz hauek erabiltzeko. Lehenengoa, euskal pilotarien selekzioaren afera. Urte luzeko borrokaren ostean, abenduaren 28an, Inuxente egunean, Nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatu zuen batzarrean, erabaki garrantzitsu bat hartu zuten. Aurrerantzean, nazioarte mailan euskal pilotan antolatzen diren lehiaketa ofizialetan euskal selekzio gisa parte hartzea. Ospakizunak iritsi ziren, baina baita ohar bat ere Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko pilotariek ezin dutela gaur gaurkoz euskal selekzioarekin parte hartu. Baina iritsi zen ekaina eta zesta puntako nazioen liga, hainbat selekzio arituko ziren lehian Gernika Lumon eta tartean euskal selekzioa. Eta bestetik, gizonezkoen futboleko euskal selekzioak ere zeresan handia eman du. Azaroaren 15ean gure selekzioak Palestinako selekzioaren aurkako partida jokatu zuen San Mamesen, bertan 51.000 lagun eta beste 322.000 inguru pantailetan. Euskal selekzioak irabazi zuen 3-0, baina emaitza ez zen gutxienekoa. Emozioz eta aldarrikapenez betetako topaketa izan zen, elkartasunerako une historikoa. Partida hasi aurretik minutu bateko isilune hunkigarria egin zuten Gazan hildako milaka eta milaka lagunak oroitzeko. Baina agian horrelako partidetan ohitura bihurtu den bezala bertaratutakoek txoria txoria abestu zuten unea izango zen topaketaren momentu gogoangarriena. Urteko beste hitzetako bat oldarraldia. Urtarrila hasieran Euskalgintzaren Kontseiluak elkarretaratzea egin zuen beraien hitzetan euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldi judizial honek dagoeneko 500 lanpostu publiko baino gehiago jarri dituelako kolokan. Sententziaz sententzia jokaldia errepikatzen joan da urtean zehar, eta horrek ondorio bat ekarri du. Herritar euskaldunen hizkuntza eskubideak ez daudela bermatuta administrazio publikoan. Uztailean Espainiako Auzitegi Gorenak Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan euskararen normalizazioa bultzatzeko 169/2019 dekretuaren hainbat artikulu baliogabetzea berretsi zuen Voxen eskaera baten harira. Horregatik, asteburu honetarako deialdia egin digu kontseiluak. Abenduaren 27an zergatik Bilbora. Bada, euskaltzaleon indar eta batasunaren erakustaldi bat egiteko, euskal jendarte osoari mezu argi bat helarazteko euskara guztion ardura dela, eta hizkuntza politiketan ezinbestekoa eta premiazkoa den jauzi sendo bat bultzatzeko. Eta urteko beste hitzetako bat, sold out. Sarrerak agortuta hasi zuen urtea Pello Reparazek Nafarroaren mitoaroarentzat, sarrerak agortu ziren bigarren mitoaroarentzat eta amaitzear izango dira datorren urtean San Mamesen egingo dituen kontzertuetarako. Fermin, Bulego, ETS, Antzeko parecido. Pantxoa eta Peio ere sartu dira jokoan, agurra egingo dute BEC erakustazokan 2027ko urtarrilaren 10ean. Eta nola ez, sarrerak agortu egin ziren ordu gutxitan. Arrakasta ikusita bigarren data iragarri zuten eta oraintxe jarri dira sarrerak salgai. Ba begira, horri kontra egiteko bestelako kontzertu formatu bat sortu dute Zarauzko Arraio Irratiko Galdebalde irratsaiokoek. Itxuan kontzertuak. Ikus-entzuleek soilik egunaren, lekuaren eta prezioaren berri jakinda erosten dituzte sarrerak, ze talde edo musikari entzungo duten jakin gabe. Gainera, areto txiki batean egiten dituzte eta mugikorrik ezin da erabili. Ez nuen honen berri, baina ze ona. Proposamen ona, eh? A tope. Bitan zatitu urtea galdu ditut, eskua jarri hotzagola sentitu, ezer ez da itzultzen, ez dakit nola lotu. Itzalak hartu du berriro argia, ta orain ez dago ezer utzi nuen tokian. Gauaren bidaia guztiek. Egia esan entzule, zuetako bakoitzak ere izango du bere urteko hitza. Guraso bilakatu zareten horientzako erditze izango da hitza, ikasketak egiten ari zaretenontzako kredituak, azterketak edo oposaketak, edo norbait galdu duenarentzat dolua izango da urteko hitza. Dena dela, ez dago gaizki atzera begira jarri eta urtearen errepaso egitea. Gauza honengatik eskerrak emateko bederen, badakizue zer dioten izan inurriko lagunek. Egin behar duguna da hil arte bizi. Melankoliko jartzen gaitu urte garai honek, bihar egingo dugu azken irratsaioa eta tira, berezia izan da guretzat urtea ere, 1000garren saioa ospatu genuen lagun artean, hori ez zaigu berehala ahaztuko. Baina gaurkoa ere egin beharko dugu. Maite Tolosa gure abokatua dator, adin txikikoak eta justizia ederra meloia. Eraso musika taldeko Nestar eta Sergio ere gurean izango ditugu eta puri-purian tartea ere egingo dugu astelehenero bezala. Ba, entzuleok abenduak 22 ditu gaur eta astelehena da. Ongi etorri bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egunon. Egunon, itxoin. Egunon. Ze? Ah? Erreferentzia bada. Gorka Santestebanen Gabonetako mezuaren toma faltsuen erreferentzia bat. Ze ona, ze ona. Eta zuekin Goiuri Zeizarandia, egunon. Egunon. Edo Goiuri Zeizarandia edo el Reno Renardo deituko diogu igual. Ez, beste hitz bat jarri jazu, Pixkat eh? elur orain etorri zara. Bai, baina Renardo ez dut nahi. Bale, Ez dakit, nik asteburu honetan animalia asko ikusi ditut, tartean astoak, eta asto batek piña izena zuen, eta beste batek patxi, eta gustatu zitzaiten. Patxi eta piña. Patxi eta piña, baina nahi Renardo ez, beste izen bat jarri jazu, mesedez. Gure herriko txerriak Pello izena zuen. Ai. Reno Renardo musika talde bada, oso proiektu interesgarria, eh? Bai, ados. Ez dudan, Baina ez, bale, oreinarentzat izen bat jarri behar dugu. Ja, ba, sormen handiko pertsona bat ari da sartzen gure atetik. Palmerita horiek itxi daitezke, pixkat nahi eran erabiltzeko modukoak dira maite, baina bai, lasai, lasai itxi, bestela lekurik gabe geratuko zara kanpotik, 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 kanpotik. Arazoak, arazoak. Kanpotik ixteko. Azaroak, azaroak, azaroak. Oso ondo. Bueno. Hau lana jarri dizkiogunak Maite Tolosari derrepentean, eta hortxe zedien, esango nuke justizia kontuetan hobeto moldatzen dela, zera, inteligentzia espazialarekin baino. Bastante. Egunon, Maite. Egunon, egunon. Hurbildu mikroa beldurrik gabe. Egunon, egunon. Ez zenuen espero horrela hain bat-batean sartzea irratsaio honetan, baina ba, horrelaxe erabaki dugu. Goizeko 10:24, ez dakit gaur sarrera luzea egin dugun, edota berandu heldu diogun saioari, baina minutuak badoaz, urtea bezalaxe. Gauza asko genituen kontatzeko, ez? Bai, urteko hitzak, Euskaltzaindiarenak, gureak, guk proposatutakoak. Txatean proposatu dituzte gehiago, ez? Guk esan dugu selekzioa, oldarraldia eta sold out, eta txatean esan dute aske eta genozidioa. Ba, bai, ados gaude. Biluziatan. Entzuleok gure maite dutak elkarbanatu behar ditugu eta egia esan, maite dut asko dakartzanik, eh? Bai, Hasi baduzu, hasi. Bota, hasiko bota. naiz. Bai. Bueno, maite dut bat-batean lagun batek idazten dizunean goizean. Aizu, gaur lan kontuak eta goizean Donostiara joan beharra daukat, eta nahi baduzu eguerdi partean edo hor, kafetxo bat hartuko dugu, eta hori da, maite duta. Maite dut eza da, jendea bizi dela pixkat estresatuta. Lo único gero, bazkal ordurako Bilbon egon behar dut. Eh? Ja, oso ondo. Eta Non dago kaferako non dago tartea? kaferako tartea, ze ni pentsatzen dut, a ber, kotxez joan da ere, Donostiatik Bilbora ordu bete, ordu bitan bazkalduta, ordu batak. Claro, lagun honek jakin beharko luke, irratsaio hau eguerdiko 12etan bukatzen dela. Jakin beharko luke. Bai, eta irratsaio hau Tolosatik egiten dugula. Adibidez, oraintxe bertan deika ari den Izaro Andresek ere jakin beharko lukeen bezala. <laughs> Eske, claro. Baja. On air gaude. On air gaude. Ze lagun kuadrilla daukagu. Agian uste dute oporretan gaudela. Hartu jozu on air? Ez diot hartuko. Aizu. Ba hori, ba, ez dutela maite lagun batek esate dizu, kafe hartzeko denbora daukat, baina gero ez denbora praktikoki ez dagoela. Igual lagun honek pentsatzen du, oraindik ez daki, guk irratsaioa Tolosatik egiten dugula, igual pentsatzen du, Naiz irratiaren estudio zentraletatik egiten dugula. Kike Amonarrizek horixe pentsatzen du. Kike Amonarrizek horixe pentsatzen du, bai. Tolosatik, Donostiara joan zen, irratsaio hontan parte hartzera. Bueno, Donostiara joan eta buelta egin zuen. Eta, bai, EAC apatoa. Amonarriz eta EAC apatoa, nei kafea eskaini eta denborarik, ez duen horrek. Eta maite dut gehiago ere baditute, baina zure txanda da, June, zein da zure maite duta? Bale, ba nere maite duta da, maite ditudala espero gabe agian, lan eremuetan sortzen diren, harreman estu edo laguntasunak, esango nuke. Bueno, ba, bai hemen, bai beste tokiren batean ere pasa zaidalako, pertsona ezberdinekin koinziditzea gerora, ba, harreman estuak sortu direnak, entzuten hautenak eta laguntzen hautenak, eta eskertzen dut eta maite dut hori. Hemen txatean diote, Goiuri, akaso telefonoz deitzen ari zan horrek maite dut partekatu nahi zuela. Nik hala ere, Juneren maite dutarekin zalantza batzuk ditut, eh? Ze, Instagram plataforman, ez dakit hain, Haserre zegona, ez dago haserre, ez da inteatzen, ez da zertaz egin hitz egiten. Entzun duzu nere maite duta, Goiuri? Hain nintzen gestionatzen Claro. deia. Barkatu. Ah, ja, claro, oso ondo. Barkatu. Ba, Esan dut maite ditutela laguntasunak edo harreman estuak sortzen direnean pertsona ezberdinekin lan eremuetan. Eta, bai, eta nik esan diot, bai, oi, ze jarraitzen du enteratu gabe emakume honek. Jarraitzen du enteratu gabe. Zeinek ez zauzka bere, lagun onenen artean Instagrameko storiak elkarbanatzen dituenean, Goiuri. Ahaztuta neukan. Ah, claro, claro. Egia da. Kriston harremana, claro, izango da, zera. Imanolekin, zegukin ez, Goiuri. Egia da, egia da. Okerrena da, hor sartuta zegoela pertsona bat, ez zekien ez da zer ziren, lagunik onenen. Bai, Julen Goikoetxea lagunik onenen artean zegoen, Goiuri, Bai, gu biok ez. Eta Imanol, baina zu ez. Eta ni, ez da ere. Nik asumituta daukat, eh? Eta gainera badakizu horrela, eta nola jakin dut nik Junek, Nola jakin dut? lagun onak, zerrenda duela Instagramen eta ni ez nagoela barruan. Ba, eduki bat, lagun onentzako eduki bat erakutsi zidalako, eta orduan ikusi nuen hortxe zerrenda eta esan nuen, ah? Ze Eta nik zuhaitz polita dakaten, eh? Eduki hau zergatik ez dut ikusi. Eh? Ja, ezingo ez dut fijatu. Ja está. Ja está. Gainera, ez zait gustatzen, kontzeptu hori, zerrenda hori. Bale, ba, kenduko. Ni ere ez nago oso alde, baina bai, beste baterako hausnarketa izango da. Eraso taldearen azken laneko, eta azken lan hau azkenekoa ere izango den lana, azken batean laneko lehen kantuari gara entzuten oroitzapena, gero gurean izango ditugu, eta eurekin hausnartuko dugu agurren inguruan, ziurrenik beste modu bateko agurren, inguruan ere ariko gara eurekin, baina maite duten tarte honetan ere zure maite duten entzun nahiko nuke, Goiuri? Orain da momentua Bizkaiko bertso txapelketaz hitz egiteko, edo ez didazue uzten. Bai, bai, bai. Bota. Nik ez daukat, Bai. Beste maite dutik esateko nesesidaderik. Vale. Bueno. 5 minutu dituzu. Vale, 5 minutu dauzkat, vale. Bueno, dagoeneko jakingo duzue, gehienok jakingo duzue, asko bertan ikusle asko egon ziren, telebistatik ere asko jarraitu dute, baita sareetan ere, hedabideetan agertu da. Larunbatean jokatu zela Bizkaiko bertso txapelketaren finala eta txapela Aitor Etxebarria Zarraga Gabiolak irabazi zuela. Eta Jesus, hilko naiz. Ai ama, itoko naiz. Baina hi arte bizi. Kaixo itoko, ni Josu. Ostia, entzuleok, bihar oporrak hartuko ditugu eta eskerrak. Ez dut meme hori ikusi. Bai, asko. Itoko naiz, kaixo itoko, ni Josu. Eta berriro egiten dio txistea, tipa honek. Baina, barkatu. Entzuleok, barka iguzue, kalitate estandarrak dagoeneko bermatzeko gai ez bagara, erreklamazioak egiteko espazioa zuzenean, Goiuriren Instagrama. Hori da, Goiuriren Instagrama, gure webgunea edo Ema abokatuekin kontaktuan jarri eta beraiek salaketa bat nola bideratu ere, ba, aholkatuko dizue. Barkatu, itzuli naiz. Ni Iñigo. Kaixo itzuli plazer bat, eh? Entzun arte. Eske, a ber, mesedez, Goiuri ahal duzu esaldia beste modu batera egituratu. Ze Nik bakarrik esango dizut, gaixoa Aitor, hasi zea beretaz hitz egiten, eta gaixo Aitor. Vale, barkatu. Kontua da, elkar banatu nahi nuen nere maite duta zuekin, nere maite duta da, nola ez, batetik, ba, Aitor Etxeberria Zarragak jantzi zuela Bizkaiko bertsolari txapelketako txapela berak irabazi duela eta, bueno, laguna dut eta orduan, ba, oso adi jarraitu genuen saio guztia, oso urduri egon ginen eta hori da negarra egin genuena eta horixe, ba, hasteko maite duta, baino maite dut ze mailatan aritu ziren 8 bertsolariak. Sekulako finala izan zen eta badakizue finalean, ba, aritzen direla lehenengo 8ak eta 5 lan egiten dituztela eta gero erabakitzen dela zein doan buruz burukora. Ba, nik ez nuen bat ere argi zein joango zen buruz burukora. Denak aritu zirelako sekulako maila erakusten, batzuk besteak baino erosoago, batzuk besteak baino, ba, ez dakit, lasaitasun gehiagorekin, baina maila sekulakoa zen eta ez zen oso agerikoa, bai, bi hauek koska bat gorago, aritu dira, ez? Eta orduan, ba hori ere maite dut, final batean edukitzea sentsazioa, jo, benetan, onenetatik onenak iritsi dira, lakasiara eta hemen ari dira, ba, guri eskaintzen, ba, sekulako erakustaldia, ez? Eta hori ere aipatu nahi nuen, ze denak aritu dira izugarri, eta aipatzekoa da baita ere Aitorrek irabazi duela, baino puntu erdi aterata honintza, Claro, Enbeitari. hori Hau da, bueno, bientzako txapela, zalantzarik gabe. Eta zer dudan bereziki maite gauza honen inguruan? Ba, irabazlea Aitor zela esan zutenean, Aitorrek eta Onintza sekulako besarkada eman zutela, banandu zirela, eta esan zutela, ez, berriro. Eta berriro elkar besarkatu zutela, ze lehenengo besarkada luze hori, ba, antza denez ez zen nahikoa izan, ez? Eta une hori, ba oso polita da, ze oso polita da. Nik nekin irakurri dut euren amonak Amonak, ahizpak, bai. Aha. Bai. Bai, eta Aitor Gernikakoa, Onintza Muxikarra, ba, eskualdekoak, biak, ingurukoak, eta bai, amonak, ahizpak, eta jo, ba, eske ederra izan zen, gai batzuk, bueno, gai batzuk ez zitzaizkidan hainbeste gustatu, baina gaiak orokorrean, ba, oso politak, izan ziren, ez? Eta hori ere txalotu nahiko nuke. Aizu, Ausak ere badu, gai zerrenda horretan, txertatu dute gai jartzaileek, menopausiaren aurreko garaiari buruzko, gai bat, eta nori eta Onintzari tokatu. Bueno, barre gaia egin zuen entzuten ari, hasieran, hori da, gaia entzuten ari zen bitartean, bere aurpegiak bakarrik, txapelketa guztia merezi du ja, eh? Ze ona. Uste dut Onintza jarri zuela aurpegi bat esanez, ze kontatuko dizuet badanik, kontatu ez dizuedanik, orain arte, baina bai, baina oso gai interesgarria, izan zen, Aitor Bizkarrari egokitu zitzaion, ba, herentziari uko egiten dion gazte baten, paperetik, eta hori ere oso interesgarria da, ez? Bertso batzuk egiteko, edo Aitor Etxebarria Zarragari, aita itsasoan, pasa duzu bizia, eta orain zure alabak ere. Horixe egin nahi du, ez? Eta zer esaten diozu alabari, ba, ez dakit, horrelako, bueno, oso gai interesgarriak egon ziren, eta aizu hori ere txalotzekoa. Eta nola ez, atera zen Urdaibai, eta atera zen Guggenheim, guk aipatu genuela pasa den astean Astratik egin genuen saiotik ea gaia aterako ote zen ala ez, eta atera zen bai. Aitor Etxeberria Zarraga joan den asteazkenean gurekin izan genuen Gernikan, eta galdetu genion aurretik ea nola sentitzen zen. Berreskuratuko dugu kortetxo hori eta segituan bera bertsotan entzungo dugu entzuleok. Egia futbola ez garela, eta finaletan igual, ba, futboletik gertuago dagoen giroa egoten da, ez? Jentea poteatzetik dator, reakzioa, pues, igual, ez, handixeagoa izaten da. Baina kopurua beti ez da giroaren ondorio bat. Bermeon, ba hori, Bilbon egun handia zanez, ba, ez zan hainbeste jente egon, eta aldiz giroa izugarria zan. Bero sentitzen zan, bertso guztiak kristoren reakzioa bueltan. Orduan, ba, bueno, nik nahiago dut datozenak entzutera, gozatzera eta parte izatera etortzea, kopuruz, ba, ez dakit, 15.000 pertsona etortzea baino. Halaxe izan zen, ze nabaritzen zen, ba, no, bertso batzuk bestek baino txalo gehiago jaso zituzten, bai, baina orokorrean publikoa bazegoela, ez, bertsolarien alde eta beraiekin gozatzen, eta bueno, izugarria izan zen, eta nik aipatu ditut, ba, bakarkako gaiak edo, bueno, jorratu ziren beste gai batzuk, baina asko gustatu zitzaidan nondik heldu zioten bai Aitorrek eta baita Onintza ganbarako gaiari. Gaia izan zen, begitara begiratu dizu eta honako esan dizu, onena zara. Horrelako zerbait zen, eta Aitorrek ba hauxe bota zuen, hausnarketarako ematen duen gai bat, gero aipatuko du. Urte bete da lagunok, juerga asmoz gengozala, barratik neure begiak, zut zuregan neuko zala. Nigana hurbildu zinen, esanez bazatoz ala. Eta nik bai hitz totelez, bota neutzun diozala. Ordutik gurutzatu dot, sarri zure etxeko zala, ta elkar itsatsi gara, nola leihoei kresala. Gaur onena zara esanez, laztandu deustazu azala. Guzurra dala jakinda, ta egia balitz bezala. Ja honekin markatu zuen, ez? Ze nondik joko zuen, baina gero borobiltzen joan zen. Agian bigarrena pixka bat hankamotz geratu zena, baina ederra baita ere. Barrena, ez edo nolakoa be, ahalik ta estandarrena. Eta guk ondo dakigu, zer dan horrek dakarrena. Ni nazela noiz behinkako, bera doala aurrena. Neronek onartua da, eroan dodan kondena. Gaur bezirriak amaitu, ta esan dozu zeu onena. Nahiz jakin begiek bere, guzurra esaten dabena. Hemen ni naz begioi, sinistu gura deutzena. Ziur naiz zuetako asko egon zaretela egoera horretan, eta batek baino gehiagok konektatuko zuela Aitorrek abesten zuenarekin, baina entzun hadi, bueno, azkeneko puntua ze benetan ikasi beharrekoa. Mozorratzen, hemen argi ikusten da, nor dan lehen ta nor atzen. Nahiz eta saiatzen hazen, luzeagoan kolpatzen, beroalditik harago, ez zaitut inoz topatzen. Egia esan gatxa da, zugaz holan harremantzen, zertan hasiko gara ba, gure artekoa sailkatzen. Zer dan ona, zer dan txarra, alper alperrik aitatzen. Igual neuk ikasi behar dut, neure burua maitatzen. Ba hori ez, ikasi behar dugula geure burua maitatzen, harremantzeko orduan, besteekin harremantzeko orduan ere horrek garrantzia daukalako. Bai, nik lagun harremanetan, familia harremanetan, bikote harremanetan, kuadrillan. Nik oso oso gutxi entzun ahal izan nuen Bizkaiko txapelketakoa, baina bai entzun nuela Aitorren ganbarakoa, kaletik oinez nindoan momentu batean, eta momentuan hotzikarak eman zidan, eta oraintxe bertan ere hotzikarak izan ditut, oso polita izan zen. Ba horixe. Luzatu naizela, ez? Nere maite dutarekin, baino merezi zuela eta hortxe doala maite duta eta bukatu zaigula Nafarroakoa, bukatu zaigula Bizkaikoa eta orain urtarrilean Xilabakoari begira egon beharko dugula, ea zer gertatzen den eta datorren urtean, ba, final potoloa. Ba, goizeko 10:44 diren honetan, aurrera egin behar dugu gure gaurko lehen gonbidatu aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gogoan duzue 18 urte bete zenituztenean nola zoriondu zintuzteten? Ze niri esaldi bat askotan errepikatu zidaten. Orain kartzelara joan zaitezke, eta ez dakiten urtebetetze bat zoriontzeko modurik egokiena, ez? Bueno, bai, ze pozik nago, 18 urte gaur, juju! Eta ingurukoak, helduak, zu baino helduagoak orokorrean, hori esaten dizutenak. Orain kartzelara joan zaitezke, Bueno, Zenbateraino da hori egia, zenbateraino ez, kontua da, ba, esaldi hori askotan entzuten dugula, askok entzungo zenutela, baina guk ba, pixka bat gehiago sakondu nahi genuela, adin txikikoak eta justizia gaian, eta horregatik ba, Ema abokatuakeko Maite Tolosa dago gaur gurean, ez? Nola jokatzen dugu nerabe batek delitu bat egiten duenean? Gure legeak gazte horiek bizi duten errealitate digitalera egokituta daude? Bueno, galdera asko ditugu, gaia delikatua da eta esan bezala hementxe daukagu Maite Tolosa, egun on. Egun on. Zuri ere esan zizuten 18 urterekin. Bai, baten batek esan ziten, esan dezunen akordatu naiz. <laughs> Eta ba, bai, egia esan nahiko gai konplexua da, eta askotan ez dakigu oso ondo nola funtzionatzen duen, o, bueno, ze muga edo dauzkan, eta bueno, ba, gaur ba, zalantza horiek argitzen saiatuko gara. Oso ondo, niri etorri zait baita gaia proposatu duzunean burura duela urte batzuk egon zela Zarautzen, bueno, oihartzun handia eduki zuen kasu bat, zeinetan pertsona batek heriotza baten hilketa baten ondoren mutil batek bere burua joan zen polizia etxera 18 urte bete aurreko egunean horrelako zerbait, ez? Eta, Bai. eta asko aipatu zen, ba, data ez zela kasualitatea, ondo aukeratutakoa zela, ba, zergatik joan zen, ba, astelehen horretan eta ez jada asteartean edo asteazkenean, eta orduan ja urte asko pasa dira, hau gertatu zenetik, baina ordutik bueltaka, bueno, ez dakit zergatik ez zait ahaztu inoiz, ez? Gertakari hori eta bueno, ba, ñabardura hori beraz, has gaitezen hasieratik. Nola funtzionatzen du adin txikikoen erantzukizun penalak? Bale, galdera nahiko zabala da eta ikusi behar da, bueno, herrialde bakoitzak bere sistema propioak ditu, gure kasuan, eta bueno, estatu mailan erantzukizun penala izateko adinak minimoa dauka, 14 urtetan ezartzen da, horrek esan nahi du 14 urte bete baino lehen egiten diren ekintza horiengatik pertsona horrek ez duela erantzukizun penalik izango. Eta hau zergatik da, ba, bueno, legeak esatzen du espreski, ba, suposatzen dalako 14 urtetik beherako gazteek egiten dituzten ekintza horiek, ba, ez dutela behar besteko garrantzia edo ez direla hain grabeak esango dugu, eta larriagoak izanda ere, ba, bai familiak edo bestelako, ba, bueno, gizarte zerbitzuek edo, ba, erantzun bat eman dezaketela. Orduan, aldiz 14 eta 18 urte bete bitarteko pertsonak egiten dituzten ekintzak, ez dira kode penalan arautzen, baizik dago lege berezi bat, espresoa, ba, adin txikikoen erantzukizun penala arautzen dutenak. Lege honek kode penalak ez bezala ez du bueno, izaera zigortzaile hori edo esango genuke, baizik eta lege honen helburua da nolabait egindako horren inguruan hausnarketa bat egotea, noski ba, zigor edo bueno, ba, eragin batzuk bai egongo dira ekintza horren baitan, baina batez ere ba, justizia errestauratiboa erabiltzen saiatzen dira, eta hau zer da, ba, bueno, ahalik eta gehien egindako mina erreparatzea. Beti ere aldeak prest dauden heinean, eta beti ez da posible, ba, ekintzan arabera, baina bueno, ba, batez ere ba, sistema judizialak bestelako prozesutan eman ezin ditzaken erantzun horiek, ba, sistema honen bitartez ematen saiatzen dira, ba, askotan aldeak gehiago asetzen ditunak. Egia da, adin txikikotaz hitz egiten ari gala, baino kasu batzutan egindako ekintzan arabera adin txikikon lege hau 18 eta 21 urte bitarteko pertsonei ere aplikatzea posible da, ba, delituan larritasunen arabera, eta epaileak inguru abarrak kontuan hartuta, ba, hala komeni dela uste balin badu. Eta adin txikiko hauek, ba, ez dia delituan larritasunen arabera, baina ez dute kartzela zigor bat jasotzen, egon daitezke erregimen itxian, edo bestelako neurri batzuk hartu daitezke, baino batez ere ba, saiatzen diena da, ba hori, egindako ekintzan inguruan, ba, bueno, nolabaiteko hausnarketa egiten eta min hori ba, erreparatzen. Hori esan duzu, hemen horrela dela, baina gainerako herrialdeetan desberdina izan daitekeela, ez? Hau dala, Bai. ez dela hau mundu mailako kontu bat. Ez, herrialde bakoitzak bere lege propioak ditu, Italian adibidez baita ere adin gutxieneko adin hori 14 urtetan ezartzen da, Frantzian aldiz 13 urtetan, eta Suitzan esaterako, gutxieneko adin hori 7 urtetan ezartzen da. Gero egia da, bueno, hartzen dien erabakiak edo ekintza horien ondorioak, ba, gehiago saiatzen diela esan dugun bezala, ez, bergizarteratzera begira, baina bueno, adin minimo hori ba, Suitzan ba, deigarria da, ba, 7 urtetan ezartzen dela. Hombre, 7 urte. Igual. Bai, 7 urte, kasi jaio berri bada, eh? Bueno, jaio berri bat, ez? Oso txikiak dira. Bai. Ba, aizu, Suitzan hala erabaki baldin badute, zerbaitengatik izaten da, ez dakit. Zergatik legeak orduan modu ezberdinetan tratatzen ditu adin txikikoak eta adinez nagusiak? Hau da, agian horrelako legeak eta entzuten ditugunean, ez? Ziurrenik burura etortzen zaiona norbaiti, agian, ba, berari adin txikiko batek lapurtu dio kotxea. Eta orduan pentsatzen du, jo, eta orain adin txikiko bezala epaituko dute hau, eta nik nahiago nuke adin nagusiko gisa. Badaukalako, o badaukagulako ikuspegi hori ez, ekintza egin behar ez dan zerbait egiten baldin bada, zigor bat jarri behar dala, bueno, buruan gehiena hoi daukagulako, ez? Egia da, ba, zuk lehen aipatzen zenuen bezala, Suitzan adibidez adin minimoa 7 urte ume batzuk dira, ez? Ta zergatik hainbesteko desberdintasuna dago adinez nagusi edo adin txikikoei ezartzen zaizkien zigorretan, ba, bueno, adituek diotenez eta ikerketek ere hala omen diote, ulertzen dalako nerabe edo gazte horiek oraindik ez daukatela beraien buruan erabat, ez diela beraien buruan erabat jabe, ez? Esango dugu, edo ez dakitela oso ondo beraien inpultsoak kontrolatzen, horrek ez du esan nahi egindako ekintza horren erantzule ez dienik eta ondoriorik ez dunik eukiko, baino ba, suposatzen dalako edo uste dalako egia dala, ba, bueno, influenziablegoak diela, beraiengan eragitea erresagoa dala, ba, azken urtetan adibidez, badaude horren inguruko informeak eta bar, ba, teknologian garapenakin, ba, izan daitezke, ba, sare sozialak, bideojokoak, batez ere, indarkeria erabiltzen den bideojokoak, ba, horien bitartez bai ikusi da gora egin dula, adin txikikoek, o adin txikikoek delitu egiteko bat tasa hori esango dugu, eta eskura jartzeak bai dula, eragin bat. Horrek ez du esan nahi, ba, sare sozialak erabiltzen ditu norok delitu bat egingo dunik ez, baino bai, ba, bertan ikusten dutena edo normalizatzeko duten joera horrek, ba, bai, eragin bat duela. Eta egia da, ba, igual lege hau aplikatzera iritsi gabe, ondo egongo litzatekeela esplikatzea gazte hauei zer mugak nun dauden, ez? Ekintza orok ondorio bat eduki dezakela, eta zuk egindako zerbaitek biktima bat sortu baldin badu, ba, erantzule egin behar dezula horrenak, jakin zer egin dezun, eta horren baitan ba, kontsekuente izan, ez? Igual nahiko argia da, baina ba, igual esplikatu behar zaie ez dagoela ondo inteligentzia artifiziala segun ze modutan erabiltzea, klasekideei mina egiteko, sare sozialetan komentarioak egitea, ba, bueno, ikusi da, ba, azken urteetan, noski baita ere, ba, bueno, pornografiarako, ba, daukaten ze erraztasuna lortzeko hori ez, eta horrek baita ere, ba, ze eragin eduki ditun. Uste duzu gutxi azaltzen zaiela gazteei? Ez daukatela oso argi hori, adibidez, eragina eta horrelako kontuak. Bueno, a ber, kasu askotan izango dira, baina adibidez, norbait, zabaldu izan dira bideoak, ez? Norbait jipoitzen sareetara igotzen dute bideo hori. Egia da. Ta konturatzen dira bideo hori igotzean ja beraien, osea, ez dira konturatzen beraien burua ja inkulpatzen ari direla eta horrek ondorio bat edukiko duela. Orduan bai, badakite ze ari dian egiten, baino horrek ze ondorio ditun beraientzat, baino batez ere besteentzat. Igual badakite, baino ez dakit, igual zerbait argi dagoena da zerbait gaizki egiten ari garela. Bai. Eta uste duzu, ez dakit, horrelako gauzak gertatzen direnean agertzen delako mezu hau, ez? Dela, neurriak gogortu egin behar direla. Nahiko zaila da erantzuteko, norberak bere iritzia eduki dezake, ez? Egia da adituek diotena dala, egin behar dana dala lege hau hobeto aplikatu eta bitarteko gehiago bideratu lege honen aplikaziora eraginkorragoa izan dadin. Ze adituek diote, zigor gogorrak ezartzeak arazoa ez dula konpontzen, baizik kronifikatu egiten dula. Orduan, gehiago diote debatea ez lukela behar gogortu edo ez, baizik dagona hobeto aplikatu. Eta ez zaizue, bueno, ez dakit, ni pixkat justizia restauratiboaren baitan aurreko baten egon ginen hemen hitz egiten serie batean ateratzen delako, ez? Eta ba, eraso bat nola eraman prozesu honetan edo nola bideratu hemen, benetan funtzionatu dezake edo min bat egoten jarraitzen da horren atzean. A ber, justizia restauratiboa parte hartu ahal izateko noski bi aldeek preste egon behar dute, askotan ez da posible, edo igual batzutan hasten zea horren bitartez, egoera bideratu nahian, baina batzutan ez da posible. Eta beste batzutan, bai, eta Bestelako sistema judizialak ematez dizun erantzun bat ematen dizu, ez dakit serie berdinetaz ariko gean, baino justizia errestauratibo hori erabiltzeari esker pertsona horrek bai lortu zituen erantzun batzuk berak bilatzen zitunak, eta igual epaile baten aurretik pasata epaileak igual zigorra jarriko du, baina erantzun horiek ez ditezu lortuko. Orduan, bueno, bakoitzan beharren arabera ere bai. Niretzat egia da, kontu handiz ibili behar garela esaten ditugun gauzekin, eta askotan aurreiritziek eta ihes egiten digutela, ez? Edo eragina dutela gugan, eta zerbaitek mina sortzen digunean oso punitibista jartzen garela, eta entzuten dugu, ez dakit zeini, ba, epaiketa burutu da, eta 14 urteko kartzela zigorra jarri diote. Soilik 14 urte! Eta benetan gero jartzen zara, pentsatu ondo. Bai, 14 urte 14 urte zenbat da, zenbat aldatu den zure bizitza 14 urtetan, zenbat aldatu den mundua 14 urtetan, zenbat egun diren 14 urte, ze gero kartzelan zaudenean, han egun bakoitza egon behar du, 14 urte horietako egun guztiak. Eta izugarri luzea da 14 urte, eta oso errex esaten dugu, soilik 14. Bai, badagoelako, zuk nahi hau indiazu, ba, orain zuk ere jaso, nik jaso detenan, bueno, berdina ezinezkoa da, baina, bueno, antzeko zerbait, ez? Eta orduan, bai, egia da asko zabaltzen diela, bueno, ideia hauek. Orduan, garrantzitsuagoa da, bueno, behintzat, ez dakit garrantzitsuagoa den, baina buruan eduki beharrekoa da, mezu hori, ez, bai. kontzeptu punitibista hori baino, fidatzea, esaten genuen bezala, ez, hor badaudela psikologoak, gizarte langileak, abokatuak lana egiten dutenak benetan, ez dakit, diskurtso errestauratibo horretan, ez? Bai, eta denek ez dituzte behar berdinak lehen esan duten bezala, osea, batzuk prest daude eta balio die, eta azkenen zer hobe bi alderdiak, asebete, o bueno, behintzat, gustura utziko ditun, prozesu bat aurrera eramatea baino beste batzutan ez da posible, eta noski hor biktimak ere erabakitzen du, noski. Aipatu dituzu batzuetan bideoak igotzen dituzela, klasekide bat jipoitzen eta horrelakoak, ez? Teknologiak aurrera egin duen heinean, ba, sare sozialak eta arretoak eta erronkak eta etorri zaizkigu, eta horrekin delitu berri batzuk ere bai. Bai, delitu digitalak daude, noizbait hemen aipatu izan dugu, ba, ziberjazarpena, sextortsioa, irudi intimoak banatzea, lege hau kontutan hartu behar da 2000garren urtekoa dala, eta zenbat aldatu dan, 25 urtetan, mundua eta gizartea, ez? Taldekako indarkeria baita ere, azkenen, badago joera batez, ba, zuk, ba, talde baten parte sentitzeko, behar hortatik edo, ba, askotan ekintza batzuk egiten dira, igual bestela banako bezala ez zenituzkenak egingo. Baina, ba, talde baten parte sentitzeagatik, ba, igual bai egiten dira, ba, adibidez, ba, La Ola pelikula ez dakit ikusita ez duten. Bai. Baina ona zan. Eta gero batez ere gorroto delituak. Eta gorroto delituekin gertatzen ari dana da, ba, orain, ba, sare sozialetako komentario horiek gero baita ere, ba, errealitatera edo, bueno, kalera ere, jaisten, ari dela esango dugu. Eta, egia da, uste degula, bueno, sare sozialen, bueno, ez dakit uste bat dan, edo, ez dakit oso ondo ez da ere zer pentsatzen dugun, baina, bueno, pubertat edo adolescentzia, serietan ere ikusi dugu ze eragin izan dezaketen, azkenean gazteak, garapen hortan dauden edo garatzen nahi dienen, ba, sare sozialak arriskutsuak izan daitezke, ematen dituzten ideiengatik, ez? Edo depende zein entzuten duzun baita ere, noski. O zer referente ditezun, baino horreken bai izan dezake, eragina eta ikusten da hala ari dala izaten. Jo, harritu dit esan duzula legea 2000garren urtekoa dela, ez? Eguneratze Bai, gero premia hori. Eguneratzeak egoten dira, baino beti atzetik. Bueno, bai. Egia da, errealitatea beti pauso bate aurrerago dijoala eta justizian normalean beti, ba, atzetik, jarraitu ezinik ibiltzen dela. Eta beste txanponaren, beste aldean, biktimei dagokionez, justiziak babesten ditu adingabeak? Saiatzen da, Saiatzen behintzat. Egia da, babeste hori dago beraien, batez ere ez berbiktimizatuak izatea, biktimak kontatu behar duena bakarrik behin kontatu behar izatera,. Ez behin baino gehiagotan gauza berdina horrek ekar dezakenakin, prozesu guztian zehar lagunduta egotea, beraien intimitatea babestea, eta ahalik eta modurik onenean lagundua izatea. Niri orain adingabeak eta legea aipatuta etortzen zait burura denbora guztian xarentina, ez? Edo adingabeak sare sozialetan, ze aitortu behar dizuet, nik neuk ere batzuetan, bueno, ni neu ere harritu egiten naizela ezagutzen ditudan datuekin. Pertsona hau ez dut ezagutzen, influencer hau ez dut ezagutzen, baina badakit bere semearen izena, ze eskoletara joaten den, badakit arratsaldetan igeriketa egiten duela, eta arreba bat duela, eta arrebak beste ez dakit ze izen duela, ez dakit ze egunetan jaio zela, ez dakit ze ospitaletan, eta eduki du, zorriak eduki dituela aste honetan, ez? Eta dakizula pila bat, eta uf. Bai, eta iruditzen zait egia da, nik uste dut umeen kasuan, ez, badaudela puntu bat arte epaitzen dela, eta baino bideoak grazia egiten badu, edo bideoa umea ikusten baduzu, ba, normal, jantzita, egunerokotasun batean, zure ondokoa ikusiko zenuken bezala, ez dela epaitzen. Esan nahi dut, pasa den astean esango nuke, atera zitzaidan nahiko polemika gertatu da, emakume batek bere umea erabili du anuntzio baterako, eta umea beharrik gabe barruko arropan ateratzen zen, eta une oro janzten zuen arropa berriarekin, eta zen arropa berri hori publizitatzeko, horrek bai txokatzen gaitu, baina egia da, esan duzuna ez, Goiuri, egunerokotasun batean nik ume hori ikusi dut behin baino gehiagotan, eta normal edo jaten ikusten duten momentuan ez dit txokatzen, baina bai beste momentu batzutan, eta egia da ume asko daudela sareetan. Bai, egiten dan esposizio hori ez. Alde batetik esan duzun bezala publizitaterako erabiltzen dituzte, baino jakin gabe sareetan ze, bueno, jakin gabe, badakite, baino hala ere egiten dute, gero bideo horiek behin igotzen dituzula, ez dakizu non bukatuko duten, eta azkenen zure seme-alaban intimitatean bai bere guraso izen hortan ari zea egiten, baino nun dago beraien intimitaterako eskubidea, ez? Bai, zalantzarik gabe, nire honek nahikoa kezka sortzen dit, eta ez dut haurrik, eta ez naiz haurra, baino sortzen dizkit horrelako kezkak, eta orokorrean ez, gaira itzulita ze agian Xarentinaren kontu honekin ihes egin dugu, baina bueno, esan duzu sistema saiatzen dela adingabeak babesten, baina bueno, hutsuneak ere baditu. Hutsuneak alde batetik giza baliabide gehiago bideratu beharko liratekeelako lege hau eraginkorragoa izan dadin. Ez dakit, Australian adibidez sare sozialan erabilera adinai dagokionez mugatu dute, ba igual aukera bat izan daiteke. Justizia restauratiboa indartzeko, gehiago indartzeko joera hori ere egin beharko litzakela esaten da, posible dan kasutan, eta lehen esan bezala biktimak hala nahiko balu, eta gero betikoa justiziaren asignatura pendientea esango dugu dala azkarragoa izatea, ez? Zein 2 urtetan bizitza asko aldatzen baldin bada, nerabeen kasuan 2 urte oraindik eta gehiago diela esango genuke, ez? Orduan, ekintza bat orain egin eta hemendik 2 urtera iritsiko baldin bada, lege honen erabileraren ondorioz emaitza, igual ja eraginkortasuna galdu du, ez? Hori igual momentuan egin behar da edo landu beharko zenuke. Ta lehen esan deten bezala, bi telesail horiek baita ere aipatu nahiko nituzke eta heldu bezala usten dute ikusi beharko liratekeela. Alde batetik beti pentsatzen dugulako gure seme alabak beti, inoiz ez diela erasotzaileak izango, eta serie horietan ikusten da horrek ze eragin duen, edo guraso batzun ta besteen, jarrerak ze eragin daukan. Eta gero, pixkat, gizarte bezala baita ere, ze gizarte motarigan, eraikitzen, nolakoa, sare sozialak horretan ze eragin duten, eta noski erantzukizun penala individuala da, baino gizarteak baita ere, erantzukizun bat badu gazte horiengan, eta holako, kasu mediatikoak gertatzen direnean esango nuke gizarte bezala, frakasatzen dugunak denok geala, eta horri buelta bat eman beharko litzaiokeela. Esaldi horrekin geratuko gara, erantzukizuna individuala da, baina gizarte bezala ere, Badugula zeregina eta zer esana, eta guk ere gure ardurak hartu beharko ditugula komunitate bezala. Eskerrik asko Maite Tolosa, Iñarki. Eskerrik asko zuei. Eta eguberri onak pasa. Datorren urtean ikusiko dugu berriz ere elkar Maite Tolosarekin, baina bagoaz azken ordukoaren bila berandu xamar gainera, baina Itxaso Leon prest daukagu aspaldi eta azken ordukoari helduko diogu Bilboko estudioetatik. Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon, azken ordu honetan jakin dugu abenduaren 27an Atarrabian ospatuko den aske jaialdiko lehen edizio honetan boikota egingo dietela Israelgo produktuei barrako eskaintzan Palestinako herriari elkartasuna adieraziz. Euskal Herriaren eta euskal jendartearen askatasuna aldarrikatzea du helburu datorren larunbatean ospatuko den jaialdiak, baina horretaz gain egungo testuinguruari erreparatu eta aurre egiteko ardura ere badutela azpimarratu dute antolatzaileek astelehen honetan. Horretarako, ohar batean adierazi dutenez, BDZ dinamikarekin jarri dira harremanetan, eginkizun horretan argipenak eskuratzeko eta hilabeteko lanaren ostean barrako eskaintzan erabateko boikota egitea lortu dutela nabarmendu dute. Hori dela eta azken kontsumituko diren edarien artean ez da sionismoarekin harremanik duen produkturik zerbitzatuko. Horrez gain, sukaldeko eskaintzan Nafarroako produktuak lehenetsi dituzte euren balioen isla izan dadin ahalik eta neurri handienean. Eta bestalde, birpasatuko dugu ere gaur goizean aipatu dugun kontu bat, eta bertan ere aipagai izan dugun elkarrizketa bat, EH Bilduk eta Espainiako gobernuak ezkutu sozial deiturikoa 2026an mantentzea adostu dutelako. Babes sozial horren baitan familia kalteberentzako bizitoki alternatibarik gabeko etxegabetzeak egiteko debekua, oinarrizko hornidurak eteteko debekua eta bonus sozial elektrikoaren luzapena daude besteak beste. Abenduaren 31an zen amaitzekoa hasiera batean ezkutu sozial deritzona, eta hala kontatu digu Mertxe Aizpurua EH Bilduren kongresuko bozeramaileak Naiz Irratian. Neurri horien indarraldia abenduaren 31an bukatzen zen, azken urte hauetan luzatzen joan diren hainbat neurri zeuden hor tartean eta kolokan zeudenak, eta bueno, adostu duguna da, 2026garren urte osoan ezkutu sozial hori nolabait familia zaurgarriei eragiten dien ezkutu sozial hori mantentzea. Eta kanpora begira ere, nazioartean Fanil Sarbarov Errusiako armadako estatu nagusiko operazio burua hil da Moskuko hegoaldeko auzo batean, bonba auto batekin egindako atentatu batean Errusiako instrukzio batzordeak jakitera eman duenez. Ikerketaren arabera Moskuko Yasenevo kalean auto baten behekaldean jarritako lehergailu bat aktibatu da eta jasotako zaurien ondorioz Errusiako indar armatuen estatu nagusiko operazio militarren zuzendaritzako buru Fanil Sarbarov teniente generala hil dela iragarri du Svetlana Petrenko Zirreko bozeramaileak Telegramen. Leherketa Txetxenian eta Sirian borrokatu zen generala bizi zen etxetik 150 metrora dagoen aparkaleku batean izan da eta Kommersant egunkariak ere jakinarazi du leherketaren arrazoia mina magnetiko bat izan dela autoaren behealdean itsatsia. Telegrameko zenbait kanalen arabera generalak ehunka metro egin ditu autoan lehergailua aktibatu aurretik. Petrenkok adierazi duenez, ikertzaileek erasoaren hainbat bertsio baloratu dituzte eta horietako batek Ukrainiako inteligentzia zerbitzuak egiten ditu erantzule. Jarraituko dugu honen eta beste askoren berri ematen 12etatik aurrera eta besterik ez oraingoz, bide batez Goiuri oso adar politak gaur daramatzazulak. Nere pentsatzeko adarrak dira, batzuetan ez nagoenean oso konzentratuta jartzen ditut adar hauek eta inspirazioa etortzen zait. Itxaso Leon, behar duguna da orainarentzat izen bat. Egia da. Orainarentzat izen bat. Nere Bai, adarra janzten ditudanean, Goiuri sudurgorri agian. Goiuri sudurgorri. Sudurgorri. Bai, izan daiteke. Izan daiteke. Itxaso Leon, eskerrik asko. Gero arte. Eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen Naiz Irratian, eta guk aurrera egin behar dugu. Eta aurrera egiteko, dagoeneko lehen ere aurreratu dizuegun musika talde bateko kideak gurekin dauzkagu dagoeneko. Non izango naiz, ez naizenean, zango ote naiz, ez nagoenean, iraganeko. Agur esateko modu ugari dago. Bidaiaria itzultzen omen da zoriontsu izan zen lekuetara, eta nostalgia dosi eta norbere dosi batekin berriro bideari ekin, baina nostalgia eta nia kontrolpean, esango nuke ekingo diotela agur itzulera honen azken txanpari Eraso taldeko kideek, larunbatean, bonberenean, euren bidean ere etxe izan den toki batean, eskainiko dute kontzertua abenduaren 27an gaueko 9:00etan izango da ate irekiera eta bertan, erantzungo digute oroitzapenak betiko direnean agur esatea errazagoa den. Ala ez, gaur gurekin ditugu Eraso taldeko bi kide Sertx eta Nestor Urdanpilleta. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egun on. Egun on, kaixo. Bueno, lehenik eta behin zer moduz zaudete? Ba, astoratuta, hainbeste gauzekin, hainbeste gauzekin, eta azkenengo txanpa hori pixkat, ez dakit, gogorra ez, baina ez dakit, hori, gauza asko buruan. Azken bidaia hau, hasi zenean, azken txanpa hau akaso ez zegoen hain presente eta iritsi da eta harrapatu zaituzte horrela, ez, pixkat, Hori da, hori da. Bagenekin heldu behar zela, ze, bueno, ba, diskoa atera genuenean duela urte eta erdi, bueno, agur bira batekin egin genion hasiera, eta urte eta erdi daramagu eskenatoki pilatan jotzen, Euskal Herri guztian zehar, kanpo ere, baina bat batean ja etorri da azkena, eta hementxe gaude, astebete besterik ez da falta, eta, bueno, ba, horrela gabiltza pixkat, ez dakit, astoratuta, bai. Zein da sentipena, zein da sentsazioa barruan, Nestor, oraintxe? Ba, bueno, ez dakit, ni gustora nabil, pena ere sartuko zaigu azkenengo momentuan, baina oraindik ez daukagu denbora hori asimilatzeko bezala, ez dakit. Gaude bestela, hainbeste gauza ixten, ez dakit, baina orain gustora bezala, bai, pozik. Hau askotan galdetuko zizuen, baina azken kilometro hauek iritsi direnean, zalantzek ere sortu dira edo garbi izan duzu hasieratik. Zalantza hauek iritsita ere erantzun garbi bat behar zenutela izan. Ba, niri pertsonalki, bai, sartu zaizkit zalantzak, baina, bueno, nik uste dut, argi eta garbi geneukala ja hasiera batetik eta baina, bueno, nik uste normala dala holako gauza, bizitza erdi baino gehiago damakigu honetan, eta ez dakit, guretzako oso gauza garrantzitsua izan da. Honekin hasi gara, orduan, ez dakit. Zalantzak izatea normala, ez da? Bai, bai. Baina, bueno, bukaera polita eman da gero etortzeko direnak, ba, ongi etorriak izango dira. Goiuri eta June 86ean, ba, bata jaiotzen eta bestea jaiotzeko asmorik gabe ziren. Hori gabe. Bai, nik, artean, 11 urte nituen eta 90eko hamarkadaren bukaeran esango nuke, ja 89ko buelta horretan iritsi zela gure belaunaldira, Eraso eta gogoan ditute hainbat, kontzertu eta nola, bueno, ba, har, hainbat, ez dakit, erreferentzia eta aipatzen ziran, eta, 90eko hamarkada hori urrun geratu da, eta ez dakit rockerako, hardcorerako, metalerako, beste estilo batzuetarako, espazio horiek, ez dakit aldatzen joan dira, baina zuen, itzuleran ere nabaritu da, jendea hor zegoela, publiko bat hor zegoela, nolabait, iheskorrak diren musika estilo batzuei, heltzeko intentzioarekin. Eta ez dakit horrek ere zalantzak areagotu egiten dituen, ez? Batzutan sentitu, akaso ez dago leku honentzat eta bat-batean sentitu, ostras, lekua dago eta erantzuna dago. Lekua dago, baina gero eta gutxiago, nik uste dut. Bai, gero gazte jende gutxiago ikusten da hori nabarmena da. Bai, kontzertuetan, bai. Bai. Bueno, gure kasuan, ez dakit, guk ikusten ditugun aurpegiak dira orain dela igual, hogei eta, batzuk ere 30 urte jarraitzen zutenak ere bai, osea. Egia da, behar bada oraintxe ziklo aldaketa bat datorrela, etorri dela, eta, bueno, hor harrapatu gaitu, eta, bueno, guk, gustora, baina ez da Erasori gertatu zaigun gauza bakarra, baizik eta talde askori gertatutako gauza da. Eta nik uste dut rocka gaur egun, beste bide bat hartu duela edo, eta pixkat, mainstream puntu hori zeukana duena 25 urte desagertu dala erabat. Asko aldatu da, gero jotzeko lekuak ere bai, lehenago guk gaztetxeetan pilo bat hiltzen ginen, orain ja sala modukoak dira, aretoak. Ez dakit, beste espiritu bat dago, guk jaio gean musika hori, ba, ez dugu berriz, guk gozatzen dugu, kontzertutan, baina ez da berdina, eta, bueno, orain gauza hainbeste desberdina da, musika egiteko eran ere bai, iakin eta gauza horiekin, bueno, ba, guk ere orain gure musika, uste dut puntu horreta iritsi dala ja barruzteko, eta bueno, ez dakit. Lokatz pixka bat falta zion Nestor eszenari. Pixkat bai. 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 Badago, pixkat, baino ja ez da leheno bezala bai. Baina ja asko sofistikaua da, argiak, eszenarioak, dana, osea, musika antolatzeko taldeak bertan ere bai jaiotzen direnak gaur egun, ez dira leheno bezala, gaur egun saretan ez baldin bazaude ja promozionatzen bezala, o ez baldin bakazu alde hori, visual hori, ez dakit, ez da musika bakarrik, heltzen dana azkenean, ez da mamila hori, musika, ez dakit. Bai. Da, batzuk dira asko, ez dakit, eskaparate bezala, musika gehiago, musika eta gero gainea itxura, ez dakit. Gero jotzen da kontzertura eta igual ez da hainbesteko, bakizu, ez dakit, ahi daka sustrai hori. Ez dakit, sentsazioa eman dit, Sertxe ere geratu dela hor lokatzaren galderarekin pixkat zerbait esateko intentzioarekin, eta bai, berreskuratuko dugu, eh? Vale, ez. Lokatz puntu bat falta zaio eszenari galdetzen nuenik. Ba, nik igerri dut hori asko, gainez, lehen Nestorrek esaten zuen bezala, ba, lehen gaztetxetan eta jotzeko, bueno, erraztasun handiago zeuden gaur egun baino. Egia da, asko aldatu dela. Ni goatzen naiz leheno, ba, gaztetxe batetara deitu edo mezu bat bidali eta, bueno, ba, beti erraztasunak zeudela, ezta? Gaur egun ez dira hain erraztasun handiak, igartzen. Osea, azkenean, lana da eta, bakizu, ez dakit, ba, nik ez dakit, gauzak asko aldatu dira. Lokatz puntu hori, bai, falta da. Egia da ere, bai, igual urteen poderioz ere profesionalizatu egin dela, eta gaur egun, ba, teknikari asko, bai argi eta soinuko teknikariak profesionalizatu egin direla, eta behar bada ikasteko hori edo, ba, gaztetxetan zeukatela, eta gaur egun, bueno, ba, ez dago hainbeste hori, ez da, pixkat ja da ikasi hortik kanpo. Hori igerri dut ere. Hala ere, agurra azken 20 urtetan hainbeste aldatu ez den leku batean egingo duzue. Gauza batzuk aldatu dira Bonberenean, badira, espazio berri sofistikatuagoak, baina betiko espazioak ere bai, eta betiko kudeaketatik ere badago zerbait agurtuko duzuen, bueno, Bonberenea horretan. Eta baita espiritua mantentzen du, guk, hasi ginenetikan asko aldatu ez, bueno, asko aldatu da, lekua eta hori ez, baina espiritua hor mantentzen da, osea, lan egiteko modua, elkarlan hori hor mantentzen da, eta hori beti, ba, miresgarria da, no? Horrelako leku batean. Hainbeste urte eta gero hola mantentzea, Oasi bat da. Nire ustez, gaur egun, oasi bat da, nire ustez gaur egun, Euskal Herrian, eta bertan ematen ditu aukera asko, bai musikarientzat eta bai, ba, teknikariak eta pixkat, bidelan hori edo erreztasuna ematen bidelan horri, eta gero, bueno, ahaztu gabe dana autogestioz egindako lana dela. Egia da orain beste areto bat dagoela Bonberenean, oso profesionalizatuta, marabila bat, eta hor izango gehala, eta bueno, ba, pixkat, egia esan guk pentsatzen jarri genienean, nun botako dugu azkena eta, gurekin ibilbidean etorri den horrekin behar zuela izan, ezta? Eta, bueno, ba, pixkat pareko joan gara eta ez zegoen beste aukerarik, nere ustez. Zuen ibilbideko bi, hiru disko grabatu dituzue Bonberenean, oraintxe buruz ari naiz? Bi, grabatu bat, ezta? Bat. Ah, bueno, grabatu bat eta bi, bueno, Bi zigilupean atera, hori da. Hori, grabatu bat, bai. Beraz, hor ordu batzuk egindakoak, bazarete eta Bai. Gainez, eta jo, ez dakit zenbat aldiz, 8, 10, egia da beti sentitu izan garela etxe baten bezala, bertan. Eta agur esateko etxea bezalakorik ez dago. Ez dakit ze espero duzue larunbatekoari buruz. Azken urte terdi honek ez, lan berri hau, azken, disko hau, atera zenetik, azken batean atera zenetik. Bueno, hortan aritu zarete ez, itzuli eta agur esaten, kontzertu denek izan dute pixka bat agur esatetik, areto batzuk, ba, zapaldu eta agurtu, eta bestera jun eta zapaldu eta agurtu, baina honek, behin betiko agurraren, edo, bueno, urte batzutako agurraren behintzat usaina badauka. Ez dakit nola biziko duzuen, zuek ere mentalizatu ote zareten horretarako. Ez dakit, nik, pentsatzen dut eta pixkat, urduri jartzen naiz, ez dakit. Ba, bai, pixkat bertigoa ematen du, bai. Eta baina, bueno, gozatzeko prest, egia esan, gero lagun pila batekin egongo gera elkartuta, bueno, guretzako oso berezia izango da egun hori, ez dakit. Bai, gauzak nahi genituen egin, ez dakit, duintasunez, ezta? Ba, ibilbide honi, 30 urteko ibilbideari agur esan, baina duintasunez eta ba, lagun artean eta gauzak ondo, ez, atzeko atetik utzi edo, ez, nahi genuen aurpegia eman eta eskerrak eman batez ere, eta horregatik idatzi genuen diskoa, eta horregatik egin dugu agur bira, eta bueno, ba, azken txanpa, ba, larunbatean da, eta nik uste izango dela pixkat ginda, ezta? Pixkat esateko, bueno, ba, eskerrik asko, azken kantu hau maitasun kantua da, eta hoxe, ez dakit. Maitasun kantu hori, Nestor, mugez harata. Sufrimenduaren babesakian. Eraso taldearekin ari gara entzuleok, gure azken bueno, tartean murgilduko gara beraiekin, baina bueno, ba, bide batez eurak ere ari dira nolabait euren azken kilometro horietan murgiltzen esaten genuen bezala eta kontzertu berezi horren inguruan ari gara. Sarrerak salgai topa ditzakezue oraindik erasomusika.com webgunean eta bertan ba, azken agurra lagun artean izenpean ba, izango den kontzertu hortarako ere topatuko duzue sarrerak lortzeko bidea, azken kontzertua eta bea, aipatzen ari diren bezala, hainbat eta hainbat lagunekin aritzeko aukera, oholtza gainean ere ba, ondo inguratuta egongo direlako. Iraganaren bila kantu honekin egingo ditugu hurrengo minututxoak, badagoelako zerbait ezinbestean iraganetik larunbat honetako kontzertuan, hamarkada asko, aipatu dugu, 90eko hamarkadan hasi zen taldea, itzuli, lan eder hau osatu, eta agur esateko prest dago. Azken mezu bat helarazi beharko bagenie, Serge, Nestor, gure entzulei, oraindik larun batean kontzertu horretan egon ahal izango diren horiei, zer esango zeniekete? Barkatu. Ba, nik nire partez eskerrak eman, eta agertzen direnai ba, bertan emango dio eskerrak, eta hori bakarrikan netzako. Eta, bueno, guk joango gera, baina gure musika hor geldituko da, osea que, bueno, disfruta dezatela. Bai, nik berdina, nik azkenean buruan dakaten gauza bakarra, hitz bakarra, edo bi hitz, dia eskerrik asko. Esatea gure jarraitzaileei eta urte guzti hauen gure parean egon diren horiei eskerrak ematea. Ba, Eraso taldeak agur esango du entzuleok, esan da bezala larunbat honetan Tolosako Bonberenean euren etxe izan den toki horretan, oroitzapenak betiko direnak, lelo hori ere badago, beren azken kontzertu honetan, azken agurra lagun artean eta elkartasuna ere medio, beraz, gonbita luzatuta, ba, zuek ere eurekin bat egin eta gaueko 9:00 aurrera, ba, izango den kontzertu luze, berezi eta agurreko horretan egoteko. Ba, Sergio eta Nestor, mila esker gaur gurekin izateagatik, gozatu azken kontzertu horretan, eta bueno, ondoren ere izango ditugu aitzakiak eta bestelakoak kafeak hartzen jarraitzeko. Horixe, eskerrik asko zuei, aupa. Iraganaren bila entzuleok Erasoren azken lanetik, agur honen aurretik, hurrengo minutuak hauekin eta segituan, ba, bestelako gaietan ere murgilduko gara zuekin. Ikusten duzunean, bertara heltzeko errepiderik ez denean. Iraganaren bila, iraganaren bila, iraganaren bila, iraganaren bila. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez zara konturatzen ia noiz datorren aldaketa bateria batetik, ez, organikogotik, elektronikora pasatzen dela. Hori da. Ze bateria den Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo Fermin. Aupa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Nire Hernando Muñoz, Iñigo Etxarri Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika hemen daukagu gurekin. Gabon Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdi on. Kaixo, eguerdi on. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Jo, egualdi honekin, eta kantu berrixa ateratzen, eta Bai, ez da. Bai, ez da. dena ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo Anari, zer moduz? Kaixo, ondo, ondo. Eta gauero, 10etatik aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12:15 eta gaueko 10etan. Naiz Irratia. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan EMA abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen ditu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Neskame, gazte. Pailetatik, inaran goizetik, hala aurkitu nuenik, aturik lehenetsi. Ezkontzetik ihesi, atxeki nintzaion lur honi, hala sentitu nuenik, aturrik lehenetsi. Etxetik partiturik, kantu hau daramat nik, zeta fina ditzake, aturrik lehenetsi. Entzun goxo nirekin, Kastauele Nelsoni, hala maite baitut aturrik lehenetsi. Radio ama, ario lotu ninduen guzia, gaur ene erraietan loratzen da odolaren mintzoa. Dobro hau laztandurik, hegaz noa zugandik, xori kantuz Blue Ridgetik, aturri Tennessee. Holtza hotz, bihotz burdin, zaporeko hari fin, sei hauek bihurtzirik, Nashville, Tennessee. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur ene erraietan loratzen da odolaren mintzoa. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur ene erraietan loratzen da odolaren mintzoa. Mendi gainekoen harak nola, holtzarik holtza kantari hala, Memphis hiriko neoiak enegan dira. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur ene erraietan loratzen da odolaren mintzoa. Adio ama, adio lotu ninduen guzia, gaur ene erraietan loratzen da odolaren mintzoa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm Stubborn when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Tell me what you want and you got it all. I want all of you, give me all you got. That's cinema. That's cinema. It's you. Don't know why, but it feels so right to me. Something in the way you move. Ba, puri-purian tartean murgildu behar dugu, 25 minutu eguerdiko 12etarako, eta guk hainbat proposamen ere ekarri dizkizuegu telesail eta filmei dagokienez. Nor hasiko da? Ba, ni, ze nola aurreko astean Junek lapurtu egin zidan nere pelikula. Biktima. Ez da egia. Zuk lapurtuko zenian ere. Berdin du ze puntura jarriko bagina begira. Bueno. Egia da, lehengo astean, ez zenuela eduki denbora zuk gomendioa esateko, beraz, bai. Ba, horixe, eta agian entzuleak harritu egingo dira, baina gomendatzera natorrena da Taylor Swift The End of an Era izeneko mini saila, ez? Telesail labur bat da, 6 atal ditu, Disney Plusen topatu daitezkenak, eta nik, agian entzule finenek jakingo dute, aipatu izan dut, nik irratsaio honetan ez naizela bereziki Taylor Swiften zalea, sekulako bira erraldoia egin zuen ni ez nintzen joan, ez nuen asmorik ere izan, eta noiz edo noiz ziurrenik ere esango nuen mikroaren aurrean, iruditzen zaidala, karisma falta puntu bat duela, edo iruditzen zaidala eszenatokian Taylor Swiftek ez duela, ez dakit, ez diodala nik espektakuloa erosten, ez? Baina hasi naiz ikusten Taylor Swift The End of an Era dokumentala, eta oso interesgarria iruditu zait, ba, pixka bat, musikaren industriaren ikuspuntutik, makro kontzertuen antolakuntzaren ikuspuntutik. Esan bezala Disney Plusen dago ikusgai, 6 atal dira, abenduaren 12an hasi ziren atalak eskaintzen, ze ez dituzte guztiak jarri batera, ez? Hori ere, azkenean uste dut plataformak ari direla joera hori hartzen baita ere, batzuetan, ba, ez dakit, ostegunean estreinatu zen Emily in Paris eta denboraldi osoa, hasita buka eskaini dute, baino beste plataforma askok, ba, astean atal bat edo horrelakoak eskaintzen dituzte. Hemen ere, ba, lehenengo bi atalak, abenduaren 12an, jarri zituzten, eta gero joan dira, gehiago jartzen. Eta gomendatu nahiko nioke Taylor Swiften zalea danari, baino baita ere zalea ez den edozeini. Zer kontatzen du Taylor Swiftek hemen? Bueno, ba, bere bira erraldoi edo bira historiko hori, ez? Uste dut dela historian, ba, sarrera gehien saldu dituen bira, nola montatu duten. Eta nola egiten duen berak lana horrelako, ba, ez dakit, astebururo, hiri desberdin batean horrelako kontzertu baten emateko, nola koreografia, zein, nola lortzen duzu koreografia egingo dizun dantzaria, gero horrek nola egiten du lan dantzariekin, gero dantzariak eta zuk nola egiten duzue elkarrekin lan, nola montatzen da eszenatokiaren diseinua, nola erabakitzen da ze unetan egongo den Taylor Swift erdian eta ze unetan ez den egongo erdian, gonbidatuekin nola harremantzen den, ze eragin eduki duen honek zaleengan, ze Taylor Swiftek hitz egiten du dokumental honetan, baina gero elkarrizketatxo batzuk badaude, ez? Da, eta zale batzuk elkarrizketatu dituzte, dantzariak, musikari gonbidatuak, ez dakit Ed Sheeran edo Sabrina Carpenter adibidez. Bueno, ba, ikusten dira besteen ahotik ere horrelako jira erraldoi batek ze eragin duen, ez? Eta, bueno, ba, Taylor Swiftek kontatzen du bereziki zer gertatu den berak horrelako jira erraldoi bat eman ahal izateko, eta berak bi arrazoi aipatzen ditu. Bata da, ba, duela 6 urte edo bere diskografia guztia saldu ziotela beste norbaiti, hontaz ere hitz egin izan dugu hemen, irratsaio honetan berak galdu zituela master horien jabetza galdu zuela, ze saldu egin zuten, eta berak batetik esan zuen horrek piztu ziola. Bira hau egiteko grina, eta bestetik COVIDa baita ere. Eta hor sentitu zuela ba deskonexioa bere entzuleekiko, eta aldi berean horrek eman ziola baita barne hausnarketarako denbora gehiago, eta hortik jaio zela, ba, bira hau eta makrokontzertuak ulertzeko, eta nola funtzionatzen duen horrelako proiektu erraldoi batek ulertzeko, interesgarria. Agian bukatuko duzu esanez, hau turbokapitalismoaren adibide gorena da, eta ni banoa areto txiki batera, edo bukatuko duzu esanez, ba, begira, orain gehiago ulertzen dut emakume honek daukan arrakasta. Hori ja, zuen eskuetan dago. Ba, hauxe Goiuriren gomendioa. June, zure gomendioa zein da? Ba, nere gomendioa da, nere beste frikadetako bat. Egia da, bere garaian lehenengo denboraldia atera zenean esango nuke ekarri nuela, eta orain bigarren denboraldia argitaratu berri dute, abenduaren 10ean argitaratu zuten Percy Jackson and the Olympians seriaren bigarren denboraldia. Batez ere, agian izan daiteke gehien gustatuko zaie, ba, nerabezaroan egon daitekeen jendeari, baina, egia da hauek, serie hau, liburu batzuetan oinarrituta dagoela. Bere garaian liburu horietatik pelikula egin zen, eta pelikulak ez datoz oso bat esango genuke, ba, liburuak berak daukan informazio guztiarekin, ba, gauza batzuk bai, beste batzuk ez, baina, seriean, liburuen egilea ere parte hartzen ari da, Rick Riordan bera, parte hartzen ari da, eta beraz, ba, badoaz pixka bat zentzu gehiago edo gehiago, errespetatzen liburu hauek berak. Eta, bigarren denboraldi honetan kontua da Percy Jackson dela, erdi jainko, erdi gizakia den pertsona mutil gazte bat, monstruoen itsasora joan beharko dela, ba, bere lagun bat erreskatatzera, eta haien, ba, hori, erdi jainkoen, kanpalekua, ba, babesten duen, bueno, zuhaitz, magiko bat edo salbatzeko asmoarekin. Lehen bi kapituluak esan bezala, abenduan 10ean atera ziren eta orain astero kapitulo bat aterako da. Nere gomendioa da, egia da, ba hori, errez ikusten den zerbait dela, mitologia grekoa gustatzen bazaizue ere interesgarria delako, ba, egia da, ba hori, kanpaleku honetan badaudela, ehundaka ume eta ume guzti horiek dira erdi jainkoak, hau da, jainkoek, gizaki ezberdin, bueno, gizaki, esan nahi dut humano, edota, beste izaki ezberdinekin edukitako seme alabak dira, eta, egia da ikusten dela, ba, ez, referentzia oso konkretuak daudela, ba, haien aitaren edo amaren eragina daukatelako haien izaeretan, eta, kasu honetan Percy Jackson bada, Poseidonen, semea, eta badauka, bueno, justu bigarren denboraldia hasten da, ziklope batekin edukitako, beste seme bat, ba, deskubritzen duela bere anaia dela, eta hor badago eztabaida handi bat, ziklopeak ez daudelako ondo ikusita, eta pixka bat mitologia horretan sartzeko, telesaila ere badelako, erraz ikusten da, eta horixe Disney Plusen, argitaratu dute bigarren denboraldia, eta hor egongo da ikusgai. Ba hauxe Juneren, gomendioa, Imanol González Gurrutxaga ere gurekin dugu. Imanol, egun on? Kaixo, kaixo, egun on. Zein da zure proposamena? Ba, begira, gaurko hontan ekarri dizuet The Mastermind izeneko pelikula bat. Kelly Reichardt, zuzendariaren, pelikula berria da. Eta oraingoz, nik ikusi detela behintzat, Prime Videon, ikusi daiteke. Movin, ikusteko aukera dago, baina esango nuke, leku zehatzetan bakarrik, daola ikusteko aukera hori. Azken baten, lapur baten historia kontatzen du. Bueno, lapurra baino lapurketa baten, erabakia hartzen duen pertsona baten istorioa. Eta, azkenen pelikula guztia dijoa lapurketa horren inguruan eta nola, ba, saiakera horiek, pixka trabatzen dien, lapurketa horren ondoren, nola gertatzen, bueno, bai, ze gertatzen dan eta, ze gertatzen dan, lapurtu ditun kuadro hauekin, eta egia esan iruditu zaiten, pelikula nahiko sutila, ez da gauza handik kontatzen, kasi 2 orduko pelikula hontan, kontatzen dan gehiena da, lapurketa horrekin, lotutako istorioa, baino egia da, iruditzen zaitela, pelikula istorioa zaratago,. Garrantzitsuagoa dala zuzendaritza aldetik ikusteko. Hau da, igual ni bezalako friki batek eta igual ez hain friki batek baita, gozatu dezake fondoan entzuten dan etengabeko jazz horrekin, irudia oso polita dalako, aktoreak daudelako zoragarri. Ze hamarkada esan duzu? Hamarkada ez dut esan. Ah, iruditu zait. 1970en gertatzen da istorio hau. Ba, polita baita, osea, ikusteko baita ere estetikoki oso hamarkada erakargarria da, eta orduan Bai, jantzitegia dago zoragarri baita, eta protagonista da Josh O'Connor, nahiko aktore ezagun azkeneko urtetan ezagun iten ari dana. Pasa den astean aipatu genuena agertzen delako Junek gomendatu zen pelikulan. Knives Out, ez? Bai. Egia da, beak guain arte egin dituen pelikulak gehienak behintzat nahiko indik eta nahiko aurrekontu gutxikoak izan diela, baino azken aldin ikusten ari naiz. Bueno, The Crownen, Bai. Baina esan nahi dutena, azken aldin baita gero eta gehiago ikusten ari naizela. Adibidez, La Quimerako aktoretako bat baita da, La Quimera nahiko pelikula india da. Eta hori, ni behintzat neukan oso asoziatuta pelikula mota horiekin, eta pelikula hontan nabarmentzen da baita bere lana. Esaten dute bere lanik hoben, guain arte egin duen lanik hobena omen dela. Hori ez da askotan esaten. Ja, baina bueno, momentu horta arte behintzat, hortik aurrera egin dezake zerbait hobea, baina Zuk zuzendari gisa hori sentitzen duzu? A ber, zer? Osea, egin duzun azkena dela orain arte egindako onena. Nik normalen nere lanak gozatzen ditut urtebete ondoren, orduan ez da aukera ona. Ze, ez dakit, hasieran nago pixkat, oraindik resaka emozional horrekin de bukatu berri nago, eta bueno, prozesu luze baten ondoren, hasten naiz ahazten dauden akatsetaz, egin nahi nituen gauzataz eta ez daudenaz, eta bai, normalen urtebete ondoren, hasten naiz gozatzen. Orduan, ez dakit. Oso ondo. Non da ikusgai, Manuel, barkatu? Prime Video. Prime Videon ikusgai beraz, bueno, bai, Manuelen azken gomendio hori, eta nik hauxe gomendatu behar dizuet. Dicen que la felicidad existe para los buenos. Pero ¿quién narices dictamina quiénes son los buenos y quiénes los malos? Ya no eres director. El último padrino da gomendatu behar dizuedan pelikula, 2024an estreinatu zen, duela gutxi iritsi da plataforma digitaletara, Filminen daukazue ikusgai, ba, Fabio Grassadonia eta Antonio Piazzak zuzendutako pelikula hau, akaso, bueno, ba, pelikulako pertsonaiarik ezagunena Tony Servillo bera da, eta bueno, ba, ziurrenik, askorentzat Paolo Sorrentinoren pelikuletatik oso oso ezaguna den aktoreak egiten du protagonista lana Sizilia, ba, 2000garren urteko hamarkada horren hasiera, eta, bueno, ba, Tony Servilloren personaje honek, Katelok, politikari karrera egin eta gero, ba, mafiarekin harremanetan egon ostean, ba, kartzelean pasa ditu urte batzuk, atera denean den dena galdu du, eta hor dabil, ba, nolabait bere bizitza bir osatu nahian, eta bat batean Italiako zerbitzu sekretuek kontaktatzen dute, eta laguntza eskatzen diete azken mafiaren jefea, azken, bueno, ba, padrinoa edo, harrapatzeko. Eta, bueno, ba, hor berak hasieran oso duin eta oso zurrun, baina gero poliki-poliki, ba, konturatzen da horrek aukera ematen diola berriz ere, ba, hainbat urtetan, ba, erabili duen edo maneiatu duen, bueno, ba, politika, mafia, polizia eta boterearen, giro horretan, murgiltzeko, eta beraz, ba, hortxe txertatzen da poliki-poliki. Kontua da, harrapatu behar duten azken, mafiako jefe hori bere besotakoa dela, alegia, Kateloaren aita pontea da, eta beraz harreman horiek mafiarekin, ba, oso urrutitik ere bazetozkion. Pertsonaje oso oso konpletoa da, mila aurpegi dituena, gezur eta egiaren artean beti murgiltzen dena, batzuekin eta besteekin oso modu desberdinetan, harremantzen dena, eta poliki-poliki saiatuko da, ba, bere besotako horrekin, ba, negozioak edo egiten, ba, nahiko pertsona hutsa da, nolabait, mafiaren azken jefe hori, el padrino hori, baina, ba, mafiaren jefe bada, eta horrek suposatzen du, ba, poliki-poliki apostuak egiten hasten den horretan, eta Katelo protagonista hau, Servilo hasten denean, ba, bere besotako horrekin, mafioso horrekin harremanetan, poliziarekin hau ikertzen eta, ba, arazoetan, murgilduko da. Egia esan, oso oso pelikula interesgarria da, 2 ordu eta 20 minutu irauten ditu, pelikula luzea, mamitsua, sakona, eta, bueno, ba, honek pelikulak ere aurpegi asko ditu, ba, pixka bat, pertsonaiak, bezalaxe. Visualki oso oso interesgarria, badauka. Bueno, ba, zine italiarraren kutsu hori, eta oso pertsonaje karikatureskoak erabiltzen ditu. Denek dute ikaragarrizko lanketa, denek dituzte transformazio arko interesgarriak, baina ba, bereziki Tony Servillo ikusteagatik bakarrik merezi duen pelikula bat, paper puxka egiten du, eta oso pelikula interesgarria, Filminen ikusgai duzuena. Y queremos que nos ayude a cogerlo. Escriba. No más de un folio. Bide batez trailerra gaztelera bikoiztuta topatu dugu, baina italianoz ikustazue. Gainera, esango nuke azpitituloekin esan nahi dut. Ah, bale. Bai. Ja, filminen ikusi behar badet, zail. Oain gaina italianoz ikusi behar dut. Presto, presto. Bai, nik por defecto ez dakit, ba, pelikula gazteleraz hasi zitzaidan, eta oso estetikatik kanpo dagoen hizkuntza bat da, ikusten ari zara pertsonaje italiano horiek, gainera, bueno, batzuk oso ezagunak dituzunak, eta gero azpitituloa jartzerakoan ere zalantza daukat, hau italiar hizkuntza hobeto menderatzen duen norbaitek, baina Siziliera edo Siziliako hizkeratik gertugo ote dagoen, uste dute hor ere zaintza bat egin dutela, ze bai ez dauka ez dakit, igual italiar arketipikoaren kolore hori behintzat, nik italiera nahiz eta norbaitek pentsa dezaken hemen hegoaldean, ba, espainola jakinda italiera uler dezakegula, uste baino zailagoa eta konplikatuagoa da, eta hemen egia esan gauza gutxi ulertzen dira, baina bai, azpitituloekin ikusteko oso gomendagarria, ba, berriro diot oso italiar zinearen eta oso mafia generoaren giro horretan dagoelako, eta uste dudalako hor, ba, zentzu berezi hartzen duela. Hauxen ere gomendioa entzuleok, Filminen ikusgai duzuena, goizeko 11:50, eta honako kantuarekin egingo dugu aurrera, eguerdiko 12ak baino lehen oraindik baditugu zuekin elkarbanatzeko kontutxoak ere. Behingoz baretu dira, garai bateko ekaitzak. Harrapatu gaitu, gelditzeko oholtzak. Ihesi goaz, barrenera, urtzeko gorderik dauden beldurren izotzak. Baina norenak, norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itsutu gaitu zure gorrotoaren keak. Inork ez du berdin egiten negar. Bueno, hemen gure txatean, diniegomendioa punto Nemo. Arkakuxok egin duen gomendioa. Norbaitek ez al du gomendatu hemen gurean orain arte? Punto Nemo nik ez daukat entzun da. Ez, niri norbaitek gomendatu dit kanpoan ere, azkenean Telesail bat da. Edo Bai, bai, esango nuke, bai, punto Nemo, super gomendagarria, telesaila, Gorka hemen ere. Hala, kaixo June, dio Arkakuxok, ni mueblek begiratzera nora orain, Gorka, ba, animo, nik atzo goizarekin montatu nuen nire zapatero berria. Eta ez dakizu ze poza eman zidan, ze pakea eman zidan. Ze pakea ematen duen zapatero batek. Baietz. Nik duela, hilabete bat edo, erosi behar izan dituen bi zapatero, ze ja, eneon aspertuta armairua nola geneukan, eta iritsi bezain azkar montatu nituen, eta uf, ze pakea ematen duen zapatak ja bere tokian edukitzea. Bai, lurretik bota eta gainera hautsa korapilatzen da hor zapaten inguruan, eta nahiko desastre. Niri behintzat pake mental handia eman didan, zerbait izan da. Bueno, Arkakuxo, Gorka hemen dauzkagu gure txatean, eurei ere galdera egingo diet, eta entzuleok nahi baduzue ez gurekin elkarbanatu, noski, baina, galdetu behar dizuet zer den Gabonetan, zuen etxeetan mailean falta ez daitekeen zerbait, edo zuek behintzat erreklamatzen duzuen zerbait, ez dakit, mazapan aipatu du lehen, turroia, arkumea, egongo da zerbait. Bale, nik, a ber, nere amonaren etxean afaltzen dugu normalean, nere amaren aldeko amonaren etxean, egiten ditugu otorduak Gabonetan, eta esango nuke, ez dakit falta, osea, ezin duna falta, baino bai, gehiena reklamatzen duguna batez ere bilobek eta borrokatzen geanak horregatik dela, amonak egiten du, eta ez nago ziur ze fruiturekin den, baino badakit, ba hori, basoko fruitu masusteekin edo ez dakit zerrekin egiten duen, baino bada saltxa, mermelada, ez dakit gereziekin egiten duen, ez nago oso ziur, baina, egiten du saltxa mermelada bat patearekin jateko. Eta ez baldin badu ateratzen, beti dago bilobaren bat eskatzen diona, Eta normalean ez badu ateratzen da, pentsatuta zeukadako, ba ez, 25ean aterako dut, edo 31an aterako dut, ze badakit datorrela ez dakit ze biloba eta horri gehiena gustatzen zaio. Orduan, ateratzen baldin badu, beraz dagoen momentu batean argazkia bidaltzen diogu eta esaten diogu azkeneko potea jan degula. Ez da egia izaten normalean. Osea, bada saltxa hori biloba batekin oso lotuta egoten da normalean, eta bera egoten denerako beti dago. Baina bai, nik esango nuke igual hori dela lotura gehien daukala Gabonekin, nik uste dut gure mailan. Hemen esan dute, niretzat arkakus, ah, bueno, Indiokerrek dio kroketak. Ja, hori izaten da, gainera normalean amonaren kroketak izaten du halako zea berezi bat. Niretzat Arkakusok dio gulak, Baita ere. Ferrero Rocher, Bai, Gabona, oso gabonak. Eta polboroiak, almendra eta kanelazkoak. Ni polboroiak ez di, eske ez diat Ni ere naiz oso zalea, eta Ferrero Rocherrak baldin badaude jan egiten ditut, baina Eta urdaiazpikoa. Bai, Ez dute zentratzen asko postrean, baina Bai, nik ere urdaiazpiko ona nire etxean izaten da, hola postuetako bat, urdaiazpiko on bat erosi eta gabon guztietan irauten duen hori. Gurean kroketak beharrean, amonak egiten ditu arrautza egosiak bexamelarekin belduta. Klasiko hori ere. Eta hori da arrautzen borroka. kroketak? Probatu dituzue noizbait? Arrautzen kroketak, nire kroketak normalean oilasko sobrak eta arrautzekin dira. Ai, urdaiazpikoarenak Ez, baino. Arrautze egosia. Hori da nire amonak egiten duena. Arrautze gosiaren zati bat, dena bexamelarekin bilduta eta hori da gure etxean da, kroketak beharrean amonak hori normalean Baina rebozatu egiten du. Bai. Bale, orduan, bai, nik uste Imanolek horri deitzen diola arrautz kroketa, bai. Osea, kroketak beharrean egiten ditu guretzat dia arrautza bilduak deitzen diogu eta izugarri onak dira. Turroi biguña eta Gorka Donesteberen Gabonetako mezua dio Gorka Donestebek, Sant Esteban hemen autopromo egiten, bai, nahi dugu entzun, toma faltsuak ikusi ditugu dagoeneko, baina 24ean agertuko da. Eta kroketak diote hemendik, Gorkak berak, bai, nik uste kroketak direla, bastanteko, zera, klasiko bat, esango dugu. Bai, kroketak da modu errex bat, mahaia irabazteko, nahiz eta esan behar dudan, nik asteburu honetan, txoke bat eduki dudala guk kuadrillan askotan, jaten dugun toki batean daude oso kroketa txikiak, eta eskatzen ditugu asko, eta da pipak jatea bezala, afaltzen hasi baino lehen. Eta nire lagunik onenaren mutila etorri da aste honetan, asteburu hontan, Mallorcatik, eta gaur, bueno, asteburu honetan enteratu naiz, ez zaizkiola kroketak gustatzen. Ez da, bueno, ez zaizkiola gustatzen, baino ez ditula eskatzen eta Zure bikoteari? Ez. Ez. Ah, zure lehengusuaren bikoteari. Nire bikoteari, nire bikoteak jaten du denetik eta asko. Baina nire lagunik onenaren bikotea, Ados. ahal badu kroketak ez jan, ba, ez ditu jaten. Eta bada, izan da zerbait kuadrillan asko txokatu duena, eh? Eta ez dena oso ondo hartu. Ja, pixkat badaude mezu batzuk hola, ez zaite fio kroketak gustoko ez dituen norbaitetaz, ez? Claro, edo albondiga gustoko ez dituen norbaitetaz, mailan, albondiga pila bat dauden, ba, ez. Txipiroiak diote hemendik Indiokerrek, bueno, Txipiroiak, txipiroiak, ondo. Nik hala ere, Arkakusoren amaren entsalada errusiarraren alde egingo nuke. Ni oso entsalada errusiarraren aldekoa naiz. Baina Gabonetan bai, niretzat, ez dakit, oso lotuta daukat, entsalada errusiarra udararekin. Ez dakit zergatik. Eta Ja, baina ni urte guztian gustatzen zaizkit. Ba, egia da, Gabonetan ez dugula jaten, baina bai. Ni naiz oso jamon y quesoa. Arkakusok. Bale, baina urdaiazpikoa gaztarekin, ze kroketan edo tipo Edo bakarrik. Ah, bida, hemen, Eguberritan, fritotan, amonaren etxean tigreak jaten ziren ere. Ah. June, beti zer? Beti ez dut ulertu. Ja. Zerri Beti buruz, gauza asko esan ditut. ari ote zen. Ba, nik, bai, urdaiazpikoa aipatu du lehen Imanolek eta hori ere badut, eta gero nire etxean hau, uste dut gehiagotan kontatu dela, batez ere Lander Cornago hori, badakidalako horrelako gauza gustatzen zaizkiola, azeituna beltzak. Azeituna beltzak kalitatezkoak, eta piper hautsarekin, pimentoiarekin, piper gorria, tipula eta oliba olioa, eta ondo protx, geratu arte, alegia. Azeitunak eduki behar du, piper hautsa olioari pegatuta bere gainean, bai. Eta bai, hori izaten da gure angulak, dira azeituna beltzak. Lagunen hauetan. Eta hemen gure entzuleok ez dakite, baina zuekin hizketan ari ginen bitartean Goiuri desagertu egin da. Bai, Imanol desagertu egin da. Bilera bat eta beste, biak, eskapo egin dute, agur esan gabe. Pixka lehenago joan behar dugu, bueno, ba, joan dizula, ez dakit. June Erromatetik Ibarguren, datorren urtera arte. Bai, hasi gea ja txiste horiekin, nik entzun ditut gaur goizean ere kirola Ah, nik ez nuen egiten ari nintzen txiste bitartean. modura esaten, baina Baina bai, 5ean esango nuke natorrela bueltan. Hori da, Eta 5 astelehena da, astelehena dela bai, esango asteartea jai izango da errege egunarekin, Eta 7tik aurrera normaltasuna itzuliko da gure bizitzetara behingoz. Baina badakizu zer? Normaltasuna baldin badago. Baldin badago. Atzo gauean, etxean patata tortilla egiten, Gabonetako zuhaitza piztu egin nuela. Nik ja egunero pizten dut. Ja, baina, esan dizut, niretzat da Pasilloan jarrita ditut argiak. aurrera pauso bat. Bai, bastantekoa da zuretzat. Da pixkat grinchismoa nola konbatitu, por cierto. Ez nuke nahi izan gure pareko jostailu denda horretan dauden 40 pertsonetako bat. Hola! Buau, izugarrizko ilara dago barruraka. Ai, Olentzero berandu dabil. Bai, esango nuke. Bueno, ba, aizue, agur esateko ordua daukagula. Bagoaz, bihar azken saioa izango dugu, Julen Goikoetxea, Goiuri Ezeiza Arandia eta hirurok hemen izango gaituzue, uste dut, ondo bidean behintzat. Eta urteko azkena egingo dugu, beraz, bueno, hor bazaudete entzuleok, bihar agurtuko zaituztegu, eta bihar norbait, ba, oraindik gabonetako erosketak, arkumeak eta horrelakoak erosten baldin badabil, ba, aizue, urte berrira arte. Orduan ikusiko dugu berriz edo entzungo dugu berriz elkarrez, gu entzungo gaituzue, guk zuek, bueno, txatean entzuten zaituztegu. Arkakuxo eta Indioker eta Gorka, ba, zuei ere muxu handi handi bat, eta bihar arte nahi baduzue. Aio! Keep calm and bigarren kafea.